Gaurkoan erdiaroarekin gatoz, eta erdiaroa Erromatar Inperioaren amaiarekin hasten da, gutxi gorabehera 500. urtean Kristo ondoren, eta Amerikaren aurkikuntzarekin amaitzen da. 1992an kolonek Amerika aurkitu zuenean. Eta bi etapa garrantzitsu ditugu hemen, goi erdiaroa eta be erdiaroa. Etapa hauen barruan, hainbat alderdire garrantzitsu aurki ditzakegu. Lehenengo alderdia, nola sortu ziren Germania erresumak, Erromatar Inperioa bitan zatituta zegoen, bere gainbeheran, ekialdean eta mendebaldean, eta haien arteko gatazkak sortu ziren. Hori, barbaroak, germaniarrak, aprobetxatu egin zuten lurralde horiek inbaditzeko. Eta horrela, sortu egin ziren Germania erresumak, beste moduz deituta godoen erresumak. Haien artean, Iberiar penintsulan erresuma bizigodoa egon zen. Eta hauek ere, kristauen erlijioa jarraitu egin zuten. Bigarren alderdi garrantzitsu bat, Al-Andalus izan zen. Hau da, musulmanek Iberiar penintxula 711. urtetik aurrera ia osoa konkistatu egin zuten, kristau erregen arteko gatazkak aprobetxatuz. Eta kalifa baten mende egon zen, kalifak ziren musulmanen erregeak edo. Eta gero musulmanak taifetan banandu egin ziren, erresuma txikietan. Eta kristauek berriro aprobetxatu zuten lurralde horiek behir konkistatzeko. Honekin batera, errege katolikoen eskontza heldu zen, Fernando eta Isabel errege katolikoena. Eta Iberiar penintxula osoa batu egin zuten, eta musulmanen aurka egin zuten Iberiar penintxula birkonkistatu arte. Eta honekin batera ere, Europan gurutzadak deituriko gerrak sortu egin ziren. Guda hauek edo musulmanen eta kristauen arteko gerrak izan ziren. Zer gertatu zen, Europan buruzagi nagusia papa zela eta kristau erlijioa zen erlijio nagusiena. Eta berriro birkonkistatu nahi zituzten musulmanek konkistatutako lurralde batzuk, adibidez Israelekoa. Eta horrezkero, hainbat gerra egon ziren gurutzadak diturikoak. Eta azkenik, errege katolikoekin itzultzen gara, esateko Iberiar penintxula berriro birkonkistatu zutela. Eta honekin batera, zegoen merkatari bat, Kristobal Kolon deiturikoa, plan batekin etorri zela Amerikara joateko. Eta hauek laguntza hori, diru laguntza hori eman zioten eta beraien mende egon zen bidai hori. Eta hori izan da guztia, espero dut bideoa disfrutatzea.